Goazen bus magikoan! Kontaketa antzestua. Ibilburuagako udalantzokitik zuzenean, nazioarteko urteroko kontaketa lehiaketako 10. edizioa. Munduko nazio guztietako gazteen adimena eta jakinduria lehian, sari handia eskuratzeko, Stanley Kopa hain zuzen. Orain kontatuko dizuet honi buruzko guztia. Prest, Dorothean? Jakina pres nagoela. Kontu hau guztiak goitik bera aztertu dut. Arnold bere harribilduma arraro horrekin azaltzen denean, epaileak hankaz gora eroriko dira kontatzen dudanarekin. Arnold aipatu duzunez, non sartu ote da? Lehiaketa astera doa. Aurten, satelite bidez ikusiko gaituzten milaka ikusle berri gehiago izango ditugu, eta sekula izan den ediziorik ikusiena izango da. Prest? Bai! Has gaitezen orduan, eta aurrena Eskoziatik etorritako Tom eta Ella. Eman diezaiegun ongi etorri beroa. Arnold etortzen ez bada, kanporatu egingo gaituzte. Lortu dut! Bizi osoan eskertu beharko didazue hau. Zer esan nahi duzu? Eta non dago zure harribilduma? Etxean. Baina ez kezkatu. Poltsan daukat. Poltsa honetan. Ez alduzu zure harribilduma ekarri. Ez, baina hobea ekarri dut. Hauxe! Ez alda gauza ederra. Beno, bai, baina zer da hori? Ez dakit, Dorothiari dagokio zer den kontatzea. Beno, nire ikerketen arabera hau zera da. Nola jakingo dut ba zer den? Ez dut inoiz onelakorik ikusi? Benetan? Harriei buruzko bitxikeriak ikasten igaro ditut azken 2 asteak. Baina arrastorik ere ez dut zer den hau. Eta zer egingo dugu orain? Arnold, etxera bidali harribila. Ez daukagu denborarik. Juhu! Andereño bizkurne! Garaionean zatoz, Andereño. Arnoldek hau ekarri du lehiaketarako, eta inork ez dakigu zer den. Ez kezkatu, nire iloba Konradek esan ohi duen lez, ez dakizunean. Asmatu egin behar, zer da dakiguna? Ez dakigu ezertxo ere. Ez da egia. Badakit ganbaran dagoen kutxa handi batean aurkitu dudala. Nire gurasoen izeba Joanen kutxan. Ez da Arizona Joan izenekoa izango. Arkeologo ospetsura. Uraxe bera, txikia nintzela. Jendeak antzina utzitako gauzak berak nola bilatzen zituen kontatzen zidan. Eta jende hori nola bizi izan zen jakiten alegintzen zela, aurkitutako gauza hoietan oinarrituz. Amak esaten zuenez, izeba Joanen bizitza osoa, aurkikuntzatik aurkikuntzara egindako bidaia izan zen. Eta esan altzizun zer den hau? Edo zertzen? Ez dut uste jakitera iritsi zenik. Trastez betetako kutxa bat baino ez zuen utzi. Eta bere abenturei buruzko liburu hau. Utzi dezu ikusten, Arnold. Ea aztarnaren bat aurkitzen dugun hemen. Zalantzarik gabe, Dorothean. Arkeologo gisa pentsatzen dugunean, aztarnak albiste dira. Autobusera! Itxaron! Kanpo ekintza esan nahi baduzu, orain ezin dugu. Lehiaketan gaude, kontaketa egiten hasi behar baitugu. Arnold, ez dago lehiaketarik izeba Joanek zer aurkitu zuen kontatzerik ez dudan bitartean. Autobusera! Eta bizkor! Zu geratu hemen, Arnold. Laster itzuliko gara. Tori, Arnold, telebista transmisore txiki honek non gauden eta zertan ari garen erakutsiko dizu une oro. Beno, laster arte! Hobe nuen bai harriak ekarri izan banitu. Baina nola demontre jakin behar dugu zer den hau? Erabiltzen zuen jende hemen ez badago kontatzeko. Arkeologoek onelakoei tresnak deitzen diete. Beraz, tresna antzinako jendeak egindako zerbaita. Osongi esana atin. Eta antzinako jendea nola bizi zen jakiten laguntzen digute. Norbaitek arrazoiren batengatik egin zuen hori, ez da hala? Eta arrazoi hori jakiten dugunean, zer den jakingo dugu. Eta zer egin behar dugu? Asmatu? Hori da, Ralfi. Horixe egiten dute zientzilariek aztarnak bildu eta jakin bidea osatu. Eta horri deitzen diote hipotesia. Hipotesia! Utzi dazu aztarnak biltzen. Egurrez egindakoa, eta nahiko gogorra da. Ezkutua izan liteke. Edo gerrako zerbait. Hipotesia egin duzula iruditzen zait, Ralfi. Ez dakit ba. Nik sarea dela esango nuke? Beste hipotesi bat. Ongi da. Bi hipotesi onditugu. Zer egingo dugu orain? Atzera!
Ene? Begira! Ez da ezer gertatu. Autobusa ez da aldatu. Etorri nirekin. Ongi etorri suposa gailura. Teorien proba gailura. Kapela janztea merezi duen edozein arkeologok lehenik eta behin tresnaren kopia egin behar du. Honekin proba egingo dugu. Eta jatorrizkoa Arnoli itzuliko diogu seguru egon dadin. Nire lengusutik dik esan ohi duenez, tresna ondatu eta giltza galdu duzu. Abia gaitezen dakigunetik. Beno, gauza bat behintzat seguru dakigu. Arizona Joanen egunkarian dioenez, tresna oso aspaldi egindakoa da. Ongi da. Oso aspaldi egindakoa. Badakigu ezer tresnaren jatorriari buruz? Hemen dioenez, Ibilburuagako fuertetik iparraldera aurkitu zuen 9 kilometrora. Ibilburuagako fuertea hori hiri ondoan dago. Primera, aurreratzen ari gara. Dakigunetik zer suposa dezakegu? Gauza biribilori egurrez egindakoa denez, hor zuaitzak zeudela. Eta jendea bizi zela. Norbaitek egin behar izan zuen gauza hori? Arizona Joanek ehiztariak eta nekazariak aipatzen ditu. Ari dira gauzak azaltzen. Baliteke lurragatik borrokatzea. Nola jakin dezakegu Ralfik esandakoa egia den ala ez? Galdera ona, Dorothean. Jakingo dugu? Baina jakin zer? Ez hemen! Uste dut uzkurtzen ari garela! Zer gertatu da? Non ote gaude? Ez galdetu non gauden, Carlos. Zer izango den baizik. Suposagailuak gu genekien hartu, gure irudipenak erantzi, eta mundu hipotetikoa sortu du. Zer esan nahi duzu, Ralfiren hipotesia? Egia bihurtu dela? Primeran! Begira! Gure irudipenetako jendea da. Ez dirudite oso pozik gu ikusteaz. Borrokarako programatu ditugu, ezta? Hobe duzu ezkutua prest edukitzea, Ralfi, hipotesi hori frogatzeko. Nik ez dut zalantzaren ahotsa izan nahi, baina nola funtzionatzen du zehazki? Denok babesera! Hau erasoa da! Gauza bat pentsatu dut, Dorothean. Zer da, Ralfi? Honela eusten badiot eta alde hau eskutu bezala erabili. Galduta gaude! Ongietorri berriz ere, laguna. Hazen lehiaketa, eta hazen lehiakideak aurtengo kontaketa saiokoak. Non sartu dira hoiek? Muski, zertan zabiltza? Hau benetako tresna historikoa da, ez jostailua. Goazen hemendik! Mugi! Osta libratu gara. Ralfiren hipotesia zorrotz aztertu ondoren, uztai hau seguruenik etzela gerrako tresna izango erabaki dugu. Eta hala bazen, ziur naiz hau egin zuenak behin bakarrik erabili zuela. Adi lagunak, aurrera lagunak. Ba aldakizu ze ordu den, minutu gutxi barru irten behar dugu agertokira. Lanean ari gara, baina gerrako tresna etzela baino ez dakigu. Arizona Joanek dioenez, uztaia aurkitutako inguruan, zuaitz azalekin egindako kanoa aztarnak zeuden. Itxaron pixka bat. Kanoa akura esan nahi du, eta ura karraina. Begira, gauzak harrapatu eta ateratzeko egina dirudi. Nik uste dut sarea dela, arrantzarako sarea esango nuke. Oso irudipen erakargarria, Tim. Azter dezagun hipotesi hori. Goazen, aurrak, goazen zipristin batzuk ateratzera. Goazen! Ibai hau arrainez gainezka dago. Lastima bat ere ez harrapatzea. Lasai, Wanda. Arrantza artea da. Baita soka gainean ibiltzea ere, baina ez daukagu ikasteko astirik. Hori zer den jakin behar dugu oraintxe bertan. Ez dut ulertzen. Handiek saiestu egiten dute, eta txikiak sarean zehari garotzen dira. Pentsatzen hasia naiz etzela arrantzarako sarea. Juhu! Begira urlasterrak!
badirudi denek gai bera aukeratu dutela aurtengo lehiaketarako. Sinestez zina egiten zait. 10 minutu barru irten behar, eta hoiek arrantzan. Ei, utzi jolasteari, hau oso kontu serioa da. Beno, argi dago ez dela arrantzarako sarea. Ez da urlaster horietan erabiltzeko moduko arrauna ere. Pentsatzen jarrita, zergatik margotuko zuten kolore politauekin, uretan sartzeko besterik ez bazen. Eta xetasun horretan oinarrituz, zer dela esango zenuke, Kixa? Kapela adibidez, begira ze ondo apainduta dagoen. Hemen esaten du Joanek margoak aurkitu zituela, eta beirak, eta jendeak apaintzeko erabiltzen zituela. Behar bada ospakizun bereziak egiteko. Demagun dantzaren batean erabiltzen zen kapela zela. Zuen irudipen hori garatzeari ekingo dioku. Dantzariak dauzkagula suposatuko dugu. Trapatun, trapatan, danborrak ere bai. Joanek nekazariak aipatzen zituenez, uztabik eta ospatzen ari direla suposa dezakegu. Ideia bikaina, soroak jarriko ditugu. Arta soroak. Gaua izan dadila ospakizunak jostagarriagoak izaten baitira gauez. Eta orain goazen dantzara! Ez aldizue dantzarako gogoa ematen. Inork badu zintarik? Ez dut uste garai hartan zintak zituztenik, Kixa. Arraroa da, ez dago honi buruan eusteko modurik, ez zinta, ez lokarri, eta ez sokarik. Arrazoi duzu. Eta ez daukan non egindakoa den adierazten duen markarik. Uste dut nire hipotesiak ere ez duela balio, andereño. Baliteke, Kixa, baina lepoa jokatuko nuke badirela hipotesi gehiago horren jatorriari buruz. Zen olako kontaketa lagunok, eta hori handia zela uste baduzue, begira hurrengoari. Mugi lagunak erotzen hasia naiz. Ezin alduzu ekuile handi bat eskuratu eta ona itzuli. Nahikoa da, muski. Beste behin harrapatzen bazaitut preziorik gabeko tresna honekin jolasten, txokolatezko inurririk ez aste osoan. Baina ze arraio ote da tramankulu hau. Zure txanda da, gazte. Badakit. Ongi da. Orain arte zer ezten bakarrik dakigu. Ez da eskutua, ez arrantzarako sarea. Eta kapela ere ez. Lastima aztarna gehiago ez izatea. Arnold! Aurrera, Arnold! Dorozian, zergatik atzeratu zarete horren beste? Ez aldaukazu beste ezer esatekorik. Informazio gehiago behar dugu beste hipotesi bat planteatzeko. Dakidan guztia esan dizuet. Zer diozu poltsaz? Ez daukazu beste ezerrala? Bai, gauza mordoa. Umetako argazkiak, nire botinak, ondatutako txupetea. Ei, itxaron pixka bat, eta kezi hauek. Nondik atera dituzu hoiek? Poltsan zeuden uztailarekin. Geziengatik gerrarako zerbait dela pentsatuko duzu, baina ikusi dugu ezetz. Gezien puntak ez dira oso zorrotzak. Eta begira, uztaila bezala apainduta daude. Horrek esan nahi du elkarrekin joan behar dutela. Baina nola? Pentsazazu, teorizatu, balioztatu, suposatu. Ikus dezagun. Geziek uztaila zeharkatzen dute. Andereñok izkurne, gezi horietako bat behar dut. Hipotesi bat aztertu behar dut. Mesedez, garaiz itzuli, mesedez, enazazue bakarrik utzi, Dorozian, hau lasaitua, baina... Mil esker, Arnold! Baina, bakarrik utzi nauzu berriro! Eta orain, munduko ikusle guztiok, lagundu idazue ongi etorria ematen geure Ibilburuagako txikien eskolako lehiakideari. Ez ba! Mesedez, ametsa izan dadila. Berriro diot, Ibilburuagako txikien eskolako lehiakideak. Beno, kaixo? Baldako Ibilburuagako eskolako inor. Aurrera, gazte. Mil esker. Kaixo.
duen jendea bezalako asko behar dugu mordoa. Hori da. Orain pentsa dezagun argiune bat dagoela. Hori da ta, andereño. Goazen lagunak, proba dezagun traste hau. Noizbait izango den Ibilburuagako udalantzokitik zuzenean, nazioarteko urteroko uztai eta gezien lehiaketa ospetsua hastera doa. Zertaz ari zara hitz egiten? Ez alduzue ulertzen. Begira uztaiaren ertzei. Bai, gastatuta dagoela ematen du. Lurrean bueltaka erabili izan balute bezala, ezta? Bestalde geziek eta uztaiak kolore berberak dituzte eta ordena berean gainera. Bai, arrazoi duzu. Esaidazue zer daukagun etxean biribila, koloretakoa eta zerbait zorrotza duena. Guk osaba eden argazki biribila daukagu. Buru zorrotza du eta... Diana bat da. Biribila, koloretakoa eta dardoak jautitzen dira puntuak lortzeko. Hain zuzen ere, eta geziak ez aldira dardo mota bat. Beraz, agian jolas mota bat da, eta geziak zuluetan zehar pasarazi behar dira. Zentzuzkoa deritzot, antzinako jendeak ere beharrezkoa zuen jolasa, guk bezalaxe? Primeran! Jolas dezagun uztaia eta geziekin! Hau zera da... tresna bat, aspaldiko garaietatik geratu zaigun zerbait. Eta honelako objetuekin, antzinako jendea nola bizi zen jakin dezakegu. Arrastoak irakurtzen jakinezkero. Imaginazazue, duela 100 urte gerlari zintzoak zinetela, eta zuen familia eta lagunak etxaian kerrengandik babestu nahi zenituztela. Bizia arriskatzeko prest zaudete zeuen jendeagatik, eta honako babesgarri hau, honela. Beno, egia esan alferrikakoa izango litzateke. Izan ere geziak uztaian zehar igaro eta sartu egingo lirateke ezeran. Berdin da. Horren ordez, imaginazazue ibai garden batean arraunean ari zaretela, zuen kanoa azpian igerian igarotzen den mundu oparoa behatuz. Arraunean ari zarete, poliki, konfiantza osoan eta bapatean, arraunean zehar ura pasatzen dela ohartzen zarete. Kaixo uztai eta gezi zaleok. Ongi etorri mendeko ekitaldirik handienera. Jolas polita benetan. Prestote gaude lehiaketarako. Berehala jakingo dugu hori. Pentsa ospakizun handi batean zaudetela. Sua txinpartaka, danborrak jotzen, dantzariak kulunkatzen, eta orduan... orduan... Hau zergatik ekarri duzuen pentsatuko duzue ezin baitzaio buruan eutxi dantzan ari zaretela. Ezpa! Barkatu, orain txerator. Jakina! Hori da! Jaun Andreok, orain kontatuko dizuedanak aho zabalik utziko zaituzte. Uztai honen xedeak guztiz nahastuta eduki ditu arkeologoak denbora luzean eta nire talde lagunak azken ordu erdian. Baina azkenean, xede hori ume guztiek gogoko duten zerbait da, jolas bat, eta jolas horren helburua seguruenik izango zen gezia pasaraztea uztaian zehar. Gezia uztai erditik pasatzen duenak puntu gehiago ditu ertzeko zulo honetatik pasatzen duenak baino. Eta nola dakigu hau guztia? Nola! Beno, inork ezin du baieztatu, izan ere, hipotesi bat besterik ez baita hau. Baina antzineko jendeak utzitako gauzek, uztai honek adibidez, haien bizimoduari buruzko aztarnak ematen dizkigute, eta gu bezalako arkeologoei dagokie aztarnak biltzea. Ez da, izeba joan? Lastima Arnold hemen ez egotea. Arnold, zer jakin dugun kontatu behar diogu berandu izan baino lehen. Mil esker, mil esker, mil esker, mil esker. Ez. Bai! Arronako lehiaketako saririk preziatuena zuri emateaz. Hasiera batean zertan ari zen etzekiela zirudien, baina azken orduan saiorik onena egitea lortu duen taldearentzako saria. Zerbait
zerbait esan nahi dut. Sari hau ez dagokidala niri bakarrik. Ibilburuagako txikien eskolako nire gelakide guztiei baizik. Ei, itzuli zarete! Irabazi egin dugu lagunak. Arnold, nola jakin duzu zertzen gure laguntzarik gabe? Zuek, zerretzen esan didazue. Eta nik beti jakin dut, irabaziko genuela. Enekien ordea ze sari irabaziko genuen. Autobus magikoa, mesedez? Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa, mesedez? Erantzun autobus magikoa? Autobus magikoa, ekoizlea naiz. Kaixo, arkeologiari buruzko saioa ikusi dut, eta esan beharra daukat umeak nahiko galduta ibili direla ustaiaren inguruan. Nik berehala asmatu dut. Benetan, azkarra izango zara. Dena den ustaiarena nahiko ondo asmatu genuen, baina ezin ba mundu guztia engainatu. Egia da. Baina izu, arkeologo guztiak Arizona joan bezain abenturazaleak aldira. Arkeologoak leku zirraragarri askotara joaten dira, baina iristen direnean lan asko izaten dute. Tresna bat lurretik ateratzeak egunak eman ditzake edo asteak. Izan ere, kontu handiz egin behar dute lan, eta aurkitzen duten gauzarik txikienari ere txartela jarri behar zaio, gero nongoa den jakiteko. Lastima benetako arkeologoek suposagailurik ez edukitzea. Arkeologoek suposagailuak egiten duen modu berean egiten dute lan. Tresna aurkitu den ingurua miatzen dute, eta hango jendea nola bizi zen bertan irudikatzen dute. Edo batzuetan, han bizi zen jendea zelakoa zen, edo nola lan egiten zuen adierazten dien pintura, eskultura edo idatziren bat aurkitzen dute. Azterna guztiak biltzen dituzte, gauza bat zenbaterainoko zaharra den, edo nola eta zergatik erabiltzen zen jakiteko. Tresnak bilatu eta antzinako jendea nola bizi zen ikastea ederra dela uste dut. Egin aldezaket indusketaren bat nik ere. Hobez, arkeologo izan arte. Jendeak lurpetik zerbait ateratzen duenean, kokaguneari eta inguruko gauzei buruzko informazioa galdu egiten da betiko. Tresna edo gauza zaharren bat aurkitzen baduzu, geldi, ez zulatu. Arkeologo bati eman horren berri. Denok ikasiko dugu gehiago iraganaz. Mil eskera holkuagatik. Asko gustatu zait zure saioa. Horren arte. Ume jatorra. Gogoko dut egiten dudana. Muski, zerbait aurkitu? Ala jinkoa, Muski. Harrigarria da. Ei, nirea da! Amak lurperatu dit txantxetan. Mil esker aurkitzeagatik. Brum!